ongi etorriak Cyborg Click saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara, zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Hau da. Zein je Euskal Herriko labela? Euskal Herriko labela, bai. Etxabe gazta. Azkenean, ez dut erosi beharrik izango. Dena bukatu ditut eta. Eta bukatzeko. Salmentak, zelan dihoaz, ondo? Ondo, nahiko ondo, bai. Pozen gara. Urrengo bestia norbaiteri dedikatzerik bada kasu? Gaztailarrei ez jan, Zeitzik ez, hau zanua eta naturala da. Bustena bajatzen du. Señora. Ni bakarrik ez izango, esan. Bueno, jefe. Ondo bilitze gitxi gazteu. Hori da. Da bueltak Andrieri eroen. Eta azpaiko zu Andrien, horeri bueltak. Ni solterun ez. Bueno, etxera, todo queda en casa. Todo queda en casa, eskerrik asko, Eskerrik asko zure alegri gaitzik eta zure hemen egotearren. Ze bierda. No. Bueno, zuk ere gauzea daukazule, klaro, nik bakarrik naiz izango, jaten dudana, hemen ere kamararentzako. Kamara, hartu, eskua ikusi da hilia, Ahí estás, txak, gozo gainera urretzuko gazta. Caballero, krema de queso, flipante, oso gozoa. Zuk probau eta esango diazu. Akaso badakit, Proba. Bueno, bai, abestia dedikatzen dijoan. Ez daki, noreri dedikatuko dion, hemen daukagun txuleta. Aterako dugu. Pasau. Zorion agurra. Ostara be? Aldo zorioneko eskondu biarra, eskondu baino beto, bizitzen da mutil zarran. Oso ondo! Ikusen txulu guztiok, hemen kristun artista bakagu gure artean, Gernika Lumon, baina bertokoa zara, ez da? Bai. Edo bermiotarra? Hametik berroetan 100 metroa. Berrotamarreun metro. Errenteile. Baina, berrotamarreun metro liso zen bizuzela Olimpiadetan? Hametik netxa Berrotamar metro. Vale. Bueno, oie. Errenteile. Errenteri zen bizitela. Errenteri inoiz Juan Bergara, Juan Bergara. Pero este es más... ¿Cómo te llamas? Zuri zen zen je? Ni edo zer, Maria. Maria. Bueno, Maria, agur. Eskerrik asko, agur mila esker. Bueno, Eperdi labur. Esto es muy fuerte. Agur, eperdi labur. Vale, eskerrik asko, Orain, a ver, nos centramos. Orain, agur, eperdi labur. Qué fuerte. Nik sekula hori, izki hori, ez da sekula entzun. Norbait izango duzu, bilobak emaztea, norbait agurtzeko, zorionak, maite zaitut, ez daki nor, badei nor. Inorrez, ez dakazu zorionak emateko, gutxienez urretxutarrei edo. Bai. Urretxutar guztientzako, Kasianoren itxasontzi baten, bai, ala bai. Hori. Hoxe, ikusten duzu hemen, gaztetako produktuetatik, urretxuko produktuetatik, Kasianoren abestia urretxutar guztientzako itxasontzi baten. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur nere aman lastan goxoari, agur nere maite politari, ez egin nega etorriko
Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur senidea, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur nere aman laztan goxoari, agur nere maite politari. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Agur senidea, agur lagunari, agur Euskal Herri osoari. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Gora Euskal Herri, gora Euskal Herri, gora Euskal Herria. Jende asko ikusten du, Cyborg izendu indala. Ezetz gizona, ezetz Andrea, lasai, kamerek asko loditzuten dube. 6 kilo gutxienez kamerek lizentzen dube. Bitunik, kriston ondo baldi banago. Eta horregaitik hemen gaude. Prueba irrefutablea. Zenbat kilo ditu Cyborgek? Aha! Aba bai, 83 kilo. Ez, horrebile. 83 kilo. Bizkatxo bat bai izendu naiz, egia esateko, Baina, lasai, datorren hilabeterako, Neox TV-berako, fin gelditu behar naiz eta. Guazen, jarrai dezagun, Gernika Lumoko plazan, ea ze saltzan ari diren, hemen tenderoek eta bezeroek. Animo, gizona, argaldu izara, pasan astetik ona, argaldu izara. Kilo bat argaldu duzu, baina zer itxezu hain argalegoteko, niri zaizazu, ni aiziaz meloditzu itxen naza. Bierra, bedarra baten da. Amigo, bedarra bidela egunero. Azurra, bedarra. Bueno, eta bedarra beti zein jezure izena ba? Juan Mari. Juan Mari, eta Juan Mari, torri nase. Hap! Barkatu, Zorionak Andri, zelan da zure Andri emaztien izena? Maria Dolores, Petralanda. Bueno, Maria Dolores Petralandarentzako, bitu, abesti bet jarriko txagu, eta abestie honako hau izango da, bitu. Bueno, zuk aukeratu nahi baldin bazu, Itoitzen lautelatu egin dugu, Laura? Bai. Nik botena, ondo datortzul, zure emaztintzako esne beltzakin manda? Bardin. Bueno, zuri izena zein izan barkatu? Juan Mari. Juan Mari, bere Andreerantzako, guazen esne beltzaren, kien manda bestia? Akuriaskue, zoaztitetik, gara fanta. Zoazetik jotan da? Akuriaskue. Juriazetik, Juriazetik dator. Bale, eskerrik asko Juan Mari, mila esker, eta onlan txik segiru, Da, hemen pizen bizera datorren aztin bebai, Beti bizitzen niri. Hori importanti da. Beti. Ondo, eskerrik asko. Badakizue, Juan Mariren partez ajuritik, danantzako, ajuritoko guztientzako? Ajuria guztiak guantzia emon. Eso ez, danantzako gorantzizek, eta bere emaztierentzako batez ere, esne beltzaren abesti zoragarri hau jarriko dizuet. Eta zeinen abestia, kien manda? Faltan ileuna heltzen, ta ilargia zerutik desagertzen. Pozik nagoen bako
necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién poder? Se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. Nork agintzen du, nork agintzen du, hemen eta hor, erne mundu guztia ni banator. Joko honetan ez diot inori ez zor, bukatu da tximuena itxumutu gor, atxatu jendearekin ta izan bizkor. Nork agintzen du, nork agintzen du, hemen eta hor. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién puede ver cómo se levanta la gente? Yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Hey, 2008 urtean, hemen, Fermin Muguruza, Lamara Rodríguez, eta ez nebeltza. Nork agintzen du, hemen eta hor, nork agintzen du, nork. Enne bada, 88, zenbat kilo di horiek? Larrei ez, hori benetazkoa da, egizkoa da, Beti gonaz, bajutik. Amen, 88, 88 dauz gero? Ja, 83, 4 gonaz. Zein zuen guaztien ba? Lo ditzu. Beha zerrein zu ba, lo ditzu deko? Ze jakin gure nerenik, Zein je zure izena? Julian, Julian da nondi zatoz ba? ni, Berton bizinez Gerniken. Eta norbait ez, zuretzako Gernike lumotik lekurik tokirik politzena zein je zuretzako? Nitzako lumotik. Lumotarra? Zailoko. Bai. Eta norbait agurtzeko, semelabak, bildobak, gurasoak, aitonamonak, norbait agurtzeko? Zorionak, ez dakit nire semieri edo norbaiti? Hombre, alabieri, Zein jaberi izena zein jeba? Esperantza, Itxaro. Itxaro, ondo. Itxaro, Esperantza, zuretzako, segundu bat, hemen muikorrean txuleta daukat, zeuk aurkeztu behar dezuk, bitu ara, oso rosa da, bitu, denok einelekegu. Ara, enkore, musurik musu, enkore, musurik musu. Bere alabarentzako, zea besti? Enkore, musu. Musurik musu. Esperantza, zuretzako itxaropena. Enkore, musurik musu, zure aitaren partez. Usaindu zaitzak eta rasta usaindu. Hemen zauden nire senak eslatuz. Bihurri aurpegi horrek salatzen zaitu. Eskutik oratu egan egin dezagun. Arropak erantzi musurik musu. Biluzik gaudela gaztatu nazazu. Zura hortik iesi doazen garrasien jabean hauzu. Maite ez da
Koño, esan deu, ene. Epa, zure izena zein je? Entzun, ez dut tengo zerien eza? Oizmendi, Gernikeko telebizioa, Gernikekoa, Busturikoa, Bermiokoa, Lekeitzekoa, Markinekoa, leku guztizdakoa. Jakinon. Ba, jakin gureneko neke, zelan da zure bizize da zure izina zinen. Ni bakit baina, jentik ez daki. Ramon, eta zelan zoaz, dana, ondo? Ondo, atzo nibilu nizenien, 3 ordu jantzan. 3 ordu, bai. Eta bolero sevillanas de todo un poco. Eta azkeneko azalinien, enotzun ikusi, Zebilbor izenitzen patinetan. Ah, vale. Bueno. Amairu hilabete egonaz paterin bari, jente nik keri gaitek. Ah, vale. Ramon, euki kontu, Ramon, nagusitxo zarra, hainbeste Ramon, atuan pasako alabitek eta patine gartan Bilbor izenien. Ondo izo. Baina, ez da peloti iterren, baina zeharo gaztetut ez hauz. Ze itzezu, ze enbide, ikusentzulei izan, zen bide lan bizitzeko da lan egoteko. Gozie paseu. Ez diru eduko zelako janda, ez. Hori neko ez dut egiten ba. Osa, gozie paseu benetan. Ez beti izan zuari. Ai, amigo, el que... Era no sigo. José Ramón, amigo, la pera no es higo. Zuk zelan interpretetan dozu hori. Ederto baten. Ederto. Zorionak zuri... Galderatxo bat, zemat urte dituzu? 83 deukotez. 83, 83. Oini izuzonga gagitzi? Bai, irailien, irailien bizen. Ina bezen, 83 urte. A ber, nik gauzat ez dut ulertzen, zein je sekretu egia? 83 urte eta gainera hain argalda, hain tiposo goteko, zerren birra bizi honetan. Ja ez niretzako, ez danontzako, eizu. Ezaten moden jangoiko hori eskerrak. Berak hemen doz, osasune, da hemen hau. Da, egiz izateko, medizeinik ez dut hartzen. Ez dut hartzen. Itzela. Begire aporero peretan, da ez dut ez kolesterol, diabetes ez dut ez dut. Zeren gara etor, ez da, nire izikeri ero. Baina nire ustez ez dakite, ja hau da hausnarketa bat, importanti edo garrantzitsue da norberan buruen pentsatien nik 15 urtekotez da mundue onio janen bierdot. Holan da igual, hori izango da igual. Beti zen ez jatune, baina nabozetz baina gitxitxo, baina gitxia bat edo. Da, ez da, esaten, no, esto es buena creo, yo como todo con poner la mujer delante, da dana gozo. Hori, por supuesto, dana beti gozo. Niretzeko platerik gozoena, ensaladie. Ensaladie, mixtie? Mixtie, normala. Niretzeko ensaladie da, platerik gozoena. Bueno, ba, eskerrik asko. Badakizue, ensalada asko gehiago jan behar degula, barazki gehiago hemen saltzen dituzte, bai, Gernika-Lumon plazan, astelenetan, badakizue, etorri, ez utzi gehin. Eta barazki gehiago, eta bizia, eleante, Ramon egiten deuna, ibili, patine huen, dantzan bebai, domeketan, igandetan joaten da dantzan egiten, eta batez be, pozik bizi, eta norberan buruen izan, nik 15 urte dekotez, da bizitzeko gogo pilua, da gaztienaz, da, holan da, hori da la trukoa, nik uste dut, igual hori izango da. Beti zenaz, konforme dekoten agaz. Beti zenaz, konforme, jateko agar nahi diru agaz. Ez dut nahi txenda bat ze, beste gau bat kodika, neu dekoten agaz konformena. Konforme bizi. Ba, Kriston... Beti zenaz konformizie, con lo que tengo me conformo. Ba, humildate kalitatezko gizona, humildate irakaskuntza egin ondoren, eskerrik asko. Bezarka da bat, eskerrik asko. Betirarte, ba, hoxe, hau hasi da, geziak bidaltzen, bihotzeko geziak, las felezas del amor. Bueno, ba, besterik gabe, Ramonekin izan ondoren, goazen berriz ere, baina oraingo honetan plazaren aurrek alderantza joango gara. Ai, gaur rostegune izanik, egun ederra, egun zoragarria. Ba, poliki, goazen. Argazki bat markoen